Informazio oro garrantzitsua da, beste bati konektatuta badago. Lurra eta eguzki sistema bezala. Esnatzen ari den hiri bat. Naturarekin bat egin duen pertsona, edo beste pertsona batekin konektaturik dagoena, edo norbere buruarekin, ama bat eta bere alaba. Gorputz baten zelulak konektatuta, egitate bakoitzaren atzean beti dago konexio bat. Eta konexio bakoitzaren atzean informazioa. Errealitatea ulertzen laguntzen digun informazioa, pentsamendu berrietara garamatzana eta eraldatzeko ahalmenarekin konektatzen gaituena. Gaurko informazioa, biharko abantaila da. Hori da digitalizazioa, informazioa hedatzen duen konexio sarea. Enpresa baten jarduera datutan xehatzen du. Informazioari balioa emanez azter eta parteka dezagun. Eta hala, prozesu guztiak, faktore guztiak eta eragile guztiak elkarrekintzan abiaraziz. Ikerlan Connect aurkezten dugu. Digitalizazio industrialerako soluzioen familia. Zure enpresak plataforma digital bakarra eta bereizia eduki dezan. Zure enpresa estrategiara egokituta. Zure gaitasun eta premietara egokituta. Eta zure bezeroen plataformekin elkar konektatuta. Saiatu zure enpresak konexio digitalei probeitzua ateratzen. Konexioa edukita, informazioa ere izango duzu. Eta informazioa edukita, guztia izango duzu.